bueno, aste honetan bertan, ba, gutako batzuk Bartzelonan, gehienok Euskal Herritik, Kataluniar herriak mundu osoari ba, eman dion, emandako mezua aditu eta ikusi izan dugu. Independentziarako Kataluniar bidean, izeneko giza katean, bere eskuak elkarri lotuz, milaka eta milaka herritarrek Espainiar eta estatuari Kataluniar herria, Katalunia badoala esan diote. Ozen gainera. Gaur, Lizarra Garaziko akordioa ba, berriki 15 urte bete diran honetan, guk ere, gure apaltasunean, baina xume-xume, argi eta garbi, esan nahi dugu bagoazela. Gu ere, bagoaz. Euskal Herria badoa. Baina Euskal Herria joan dadin, bide bat behar du. Eta hona gatoz, hain zuzen, bide hori, Euskal Bidea, eskaintzera. Euskal Bidea, elkarrekin, elkarlanean, Euskal Etxea eraikitzeko hain zuzen. Gure ustez, ba, herri gisa, aukera historikoa baliatzeko erronka dugu eskuartean. Gure bide propioa egiteko, Euskal Herriaren bidea egiteko. Euskal Herriak burujabetza helburu duela, autoeraketa ibilbide demokratikoa era partekatuan egiteko erronkan murgiltzeko eskua lusatu nahi dugu Euskal Herria bildutik. Egia da Euskal Herritarrok baitugula kezkatzeko pixuzko arazoiak Euskal Herria zatiturik, herri gizako aitorpenik gabe, erabakiak libre hartzeko ba, tresneria politiko instituzionalik gabe. Euskal Herritarrok ezin ditugu erabakiak libre hartu, ezin dugu gure burua aske antolatu. Eta horrek ba, baldintzatu du hainbat eta hainbat urteetan ba, gure herriaren zehaztapenerako garapena. Frantziar eta Espainiar estatuek Euskal Herria nazio gisa ukatu izan dute urteetan, mendeetan. Eta gaur egun ere, ba, ukazio horren ondorioz, estatuek menpekotasunezko harremana ezartzen diote Euskal Herriari. Eta menpekotasun egoera horrek, krisi une honetan, Euskal Herritarron oinarrizko eskubide gehienak ba, arriskuan jartzen ditu, ba, egunerokotasunean ikusten dugun bezala. Gainera, Frantziar eta Espainiar estatuek gure herriari aspaldi behar eta nahi zituen aldaketa eta bake itxaropenak mugatu nahi dizkie. Gure herrian zabalik dagoen normalizazio demokratikorako aukera paregabea mespretsatuz. Baina badago beste biderik. Sinistuta gaude eta posible dela eta aukera eta erronka daukagula eskuartean. Dena ez da iluna. Izan ere, ondare erraldoia daukagu abia puntu gisa. Bakean eta aske bizi nahi duen herri bat. Bere burua antolatu eta gobernatzeko gai sentitzen den herri bat. Beti maite izan du Euskal Herriak bere burua antolatzea. Bestelakoak izan dira honen zehaztapena bakalarazi dituzten arrazoia. Baina gure herriak beti gorde du autoeraketarako, autoeratzeko joera. Euskal Herrian, nazio sentimen ezberdinen eta egitasmo politiko ezberdinen gainetik, politikagintza bertatik bertara egiteko joera nabarmentzen hasi da, joera nagusitzen hasi da. Gainera, Espainiar eta Frantziar estatuen itxikeriak biziki ahuldu ditu estatu hauekiko menpekotasun harremanen baitan Euskal Abiarik egiteko aukerak. Ondorioz, ba, gutxi espero daiteke dagoeneko agortuta dagoen bide horretik. Beraz, abia gaitezen. Abia gaitezen Euskal Bidea hartzera gure etxea eraikitzeko. Mugitzeko garaia da. Agertoki berrietara joateko garaia da Katalunian, Eskozian eta beste hainbat lekuetan abiatutako jardueraren bide beretik. Baina guk
gure erara, geure erara. Gauza korrela, bi dira proposamenaren gako nagusiak. Lehena, bertatik bertarako jarduerak garatzeko beharra. Euskal Herriak, Euskal Bidea bide propioa behar du. Euskal Herriak bere etorkizuna prestatu eta eraiki behar du. Bere buruaren jabe izanez. Eta honi, Euskal Bidea deitu diogu. Bertatik, bertarako politikagintza lehenesteko konpromisoa. Politikagintza endogenoa lehen mailan kokatzeko. Gaur egungo menpekotasunezko harreman moldeak hobetzeko tentaldia gaindituz. Bigarrena, zerumuga partekatzeko deialdia. Euskal Herritar guztion elkarbizitzarako esparrua izango den Euskal Etxea eraikitzeko konpromisoa eta eskaintza. Euskal Etxearen eraikuntza jarduera garatzeko elkarlana da, finean gaur eskaintzen eta proposatzen duguna, elkarlana. Eraikuntza jarduera honek hiru osagai behar ditu. Lehenengo osagaia, autoeraketa prozesua izatea. Euskal Herritarrok geure burua antolatu behar dugu, pausoka. Gure arteko akordioa, konplizitatea eta erabaki demokratikoen arabera. Hobe litzateke, estatuekiko akordioak lortzea, baina posible ez denean, estatuekiko leia demokratikoa ezinbestekoa da. Bigarren osagaia, Euskal lurralde desberdinen arteko kohesioa lantzea. Abia puntu eta abiadura desberdinak errespetatuz. Nafar bidea, Lapurdi, Behe-Nafarroa eta Zuberako bideak, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako bideak. Bide guzti horiek Euskal bidea osatuko dute. Eta hirugarren osagaia, burujabetza era progresibo batetan garatzea. Euskal Herrian erabaki nahi dugu. Ez gara gure etorkizuna erabakitzeko egun seinalatu baten begira geratuko. Egunero gure erabakiak Euskal Herrian hartu nahi ditugu eta hori egiteko bidea egingo dugu. Gure buruaren jabeago bilakatuz. Euskal Etxea eraikitzeko jarduera honek hainbat konpromisu behar ditu. Aurrera joan ahal izateko. Eta ondoren, konpromiso horiek zerrendatuko ditut Euskal Bidea osatzen duten konpromisoak. Politikagintza eraikitzailea lehenesteko konpromisoa. Herritarrak sujetu nagusia bilakatzeko konpromisoa. Eragile guztien arteko artikulazioa orekatuz. Denon etxea izango den eraikina altzatzeko konpromisoa. Zeharkakotasuna aintzat hartzeko konpromisoa jokabide publiko guztietan. Anistasuna baliatu eta bideratuko dituzten joerak garatzeko konpromisoa. Herritarron artean, aukera eta eskubide berdintasunean oinarrituko den Euskal Etxea eraikitzeko konpromisoa. Euskal Herritarron eskubide sozialak bermatuko dituen Euskal Etxea eraikitzeko konpromisoa. Euskal Etxearen zerumuga partekatzen dugunon eta partekatzen ez dutenen arteko errespetu eta elkartasuna lehenesteko konpromisoa. Bau da, azaldu dugun eskaintza da Euskal Eragile eta Euskal Herritarroi gaur hemen lusatzen diegun eskaintza, lusatzen diegun esku irekia. Eta gurea ez da proposamen itxi eta borobil bat. Gurea esku lusatua da. Esku lusatua ideiak eztabaidatzeko. Gaur hemen, xume-xume, baina argi eta garbi, Euskal Herria Bilduren inguruan antolatutako ezkerreko soberanistak, gainentzeko Euskal Herriko eragile politiko, eragile sozialei,
Euskal bidera biltzeko eskaintza luzatzen diegu. Berandu baino lehen, guztion artean, elkarlanean, Euskal Etxea eraikitzeko.